Bueno, ospatu da ja finala eta bueno, Irujok irabazi du. Partidua ez da izen, bueno, final handi horietako bat, baina bueno, gu nahi gendun bentsat Irujok irabaztea, hori gertatu da eta alde hortatik pozik, ez? Bueno, normalian hone bien arteko partidotan, bueno, beti partidu handiak eta oso gogorra izaten die, gaur normalen baino uz batzuk izan die, baina bueno, ez dut Irujo ondo jokatu dula eta merezimientos la txapela lortu du. Bueno, pues partido pues no me acuerdo mucho de cómo ha ido en estos momentos, ¿no? Sé que le ha dado velocidad a la pelota, que ha aprovechado el pelotazo y le he echado encima de los pies y me ha andado un poco incómodo, ¿no? Y ahí está la clave. Partidua final nagusi hori amaitu da. Eta, bueno, nire behintzat, enoa gustora final txikia ikusi dugulako, ez? Azken finean, bueno, Irujo eta Aimarren arteko finala ona ikusi espero genduan, Irujo ondo egoan, Aimar ez aurrekoetan lantxik ondo, eta horregatik parekatuago egonda, ez? Egoteko asmoa genukan, baina Aimarrek ez dago bere jokurik atera, ez da gitxe horik ere, baina Irujo ez da bere mailan ibili. Hasi ondo egin da, tantu onak egin ditu, baina gero hor apurrat aldrebestu da, eta biek nik uste tantu asko oparitu dituztela, eta opari horietatik, bueno, Irujo gitxien egin dagoelako, eta gainera pelotari abiadura gehitxoago mondutzalako, txapela lortu dau. Urte borobila berea, binakakoa, banakakoa eta lauterdiko irabazi dago azalako, eta Aimarre, bueno, 7 titulurekin jarraitzen dau, 8. ezin izan dau lortu, baina ni pentsatzen dut, urrengo urtean ez gara laurrin ibiliko final berbera ikustetik. Orduan, bueno, triste apur bat final handia ikusiz dugulako, baina aldi berean, bueno, posik txapeldun bizan diralako kantxan, eta patak irabazi barreban, eta urtengoan, bueno, Irujo izan da. Irujo oso ondo, Olaizola oso ondo, baina Irujo da gizu. Irujo azkenean egurra eman dau, egurra enkontra ez dago ezer. Egurra da. Olaizola nahi izan dau eramatia, baina ez izan dau,